Kezka farmazietan gaur mobilizazio eguna. Kezka ere eskuin muturra goitiari baita Europako hauteskundeen karietarat. Eta Kaledonia Berriko presidentordea Euskal Herrian dugula setasunak berehala. Arratsalde honeletatik, Baxe Nafarroatik ikusten duzu hemen beti eskuin eta ezker ibiltzen garela aktualitatea eta erreportaiak aipatzeko Ipar Euskal Herrian gaindi. Ongi etorri deneri. Iparraldeko farmazia askok ateak etxi dituzte gaur hainbat sindikatuetako greba deialdiari erantzunez. Profesionalek jasan behar dituzten zailtasun ekonomikoak salatu dituzte. Prezioak bajatzen ari dire, horregatik ere bai faltatan dire, eta alderantziz gure bizia dena igotzen ari da, soldatak igotzen ari dira, elektrizitatea dena eta azkenen ez da konpensatzen, eta gure lana ezin dugu ere bai, gero eta gehiago galetzen digu zerbitzu sozialak egitea zerbitzu berriak. Inflazioaren eraginan lehen planoan ezartzeaz gain, gaurko grebaren bidez aspaldi jasaiten duten medikamenduen eskasia salatzen dute botikariek. Bidarteko botikari honek azaltzen duenez, farmaziako profesional batek bataz beste 12 ordu pasatzen ditu astean eskasian diren medikamenduak bilatzen. A cause des pénuries de médicaments. Lehengo astean adibidez, pertsona bat etorri da hemen gure botikara eta joan da Landesetara aurkitzeko bere tratamendua, zen tratamendu labur bat. Egoera jasangaitza birakatu da. Heldu gara momentu batean, kargak haina hundiak dire, inflazioa haina hundia da, eta gu alderantziz baitzugu beste arazoak prezioaren arabeaz, medikamenduen prezioaren arabeaz dena, ezin dugu segitu. Botikariek babesa galde egiten diote Frantziako gobernuari. Elkartasuna eskatzen diote beren lana egiten segitu ahal izateko. Medikamendu falta hori lehenbiziko gauza hori konpontzea. Hori zanen da importantena guretzat, lortzea populazio guztia sendatzea. Eta gero ere bai, gure lana merezidun bezala ordaintzea. Ipar Euskal Herrian manifestaziorik ez da antolatu gaur, baina Lapurdi, Baxe Navarre eta Xiberoko profesionalak Bordelera joan dira bertan iraganden mobilizazioan parte hartzeko. Ekainaren 9an Europako hauteskundeak Frantziako estatuan lehian 38 zerrenda, gauza frango menturaz gehienak deliberatzeko, baina batzuek ez dute bat ere interesik. Non, pas trop. Non, désolé. Allez, belle journée. Bon, parce que ça m'intéresse pas la politique. Europa eta Frantzia osoan bezala eskuin muturraren gorakada Ipar Euskal Herrian ere bozkatuena Gixune, Etxarri edo Suuskune bezalako herrietan. Ah non, moi je voterai jamais extrême droite. Jamais de ma vie. Emazte hauek kezkatua da eskuin muturraren gorakadaren gatik, ikusiz zenbait gerla izan den eta dagoen, eluke sekulan olakoen alde bozkatuko. Je suis fils d'immigrés italiens, donc ça me perturbe un peu toute cette montée de l'extrême droite. Italiako etorkinen seme hau ere kezkatua, biziki. Algunas ideas son buenas, pero otras no. L'extrême droite? Oui. Je suis pas étonné qu'elle monte. Emendatzea ez da bat ere harrigarria. Ça nous préoccupe, surtout l'avenir de nos enfants. Emazte hau kezkatua da bere aurrentzat, bere ustez eskuin muturrak ez baitu sekulan deusunik ekarri. Un message clair, justement pour contrer en fait la réponse de l'extrême droite. Gizonunen arabera buru egiteko mezu argiak behar dira, ekonomia eta ekologia mailan eskuin muturra bazterketa bertzerik ez baita. Herritarrek bezala, hautagaiek eta ordezkariek ere solas eta kezka berak aipatzen dituzte. Eduard Philippe, Frantziako lehen ministro goia, Baionan izan da duela zenbait egun. C'est que partout en France il y a des choses difficiles. Partout en France il y a une inquiétude, c'est tout à fait clair. Parisen delarik kezkatua da, baina herri ibiltzen delarik lasaiago agertzen da, indar eta ekimen frango ikusten baitu. Des gens qui veulent que les choses aillent mieux. Uste dut ez girela aparte izango da rakasta, eta nik pertsonalki ikusten dut hori gazteen mailan, hala ikusiko da nola zinez gero konkretuko bozkatua izango den Ipar Eskolegian, baina izango da eskuin muturra ene ustuko azkarra, eta hortarako hor gira gure botza albezain azkar entzunarazteko. Eta preseski militantea delarik eta agintean delarik ere zenbait tokitan ala ere, nola egiten da eskuin mutur hori borrokatzeko?
Uste dut ez da bortxaz kriminalizatu behar, zen eta ikusten dugu, 120 kasik behaz bozkazalean bat biren gain joango da eskuin mutu garuntz. Guk badugu ere gure ardura hortan zen eta aferetan izan gira, beraz uste dut humilki aritu behar da eta eguneroko gaietan adibide konkretuak emanez. Hala uste dut ez dela sozial mailan ezin dela alternatiba izan, hala uste dut eguneroko problematikei erantzun behar da simpleki. Il faut démasquer l'imposture du Front National. Le Front National, que ce soit au Conseil européen comme à l'Assemblée nationale, vote toutes les lois libérales contre le monde du travail. Eskuin muturraren gezurrak agertu behar dira, Frantzian eta Europan langileen abantailen kontra bozkatzen baitute beti, eskuinaren hildoak lagunduz, edatzen duten erra salatzen dute ere, buru egiteko baserriguneetan eta zerbitzu publikoak babestu behar direla uste du alderdi komunistak. Le refus d'être différent. Ekologia baikorra eta lurraldeak taldean Eusko Alderdi Jeltzalearen zonbait kide, zerrendaburua eletan izan da Pariseko eskualdeko presidentorde zentrista eta ekologista da. Il faut répondre à ces colères. S'il y a des colères, quelles sont ces colères, pourquoi il y a des colères? Haserreak kezkak daude eta erantzun behar zaie, zergatiak ongi ulertuz, mespretsuarekin bukatu behar da, baserriguneetako jende frango baztertua sentitzen da, garraio publikoak sustatu behar dira, laborantza kontuan hartuz ere. Eskuin muturra bihurtzen da gizakien, gizon emazteen aspektu itzaltsuenei buruz. Erran behar da egia. Erran behar da, Europa ez balitz ez gintaikela babestuak ekonomikoki eta mundu mailan errautsiak izaten algintaizkela. Europari esker dela, gure arteko merkatu zabal bat sortu, merkatu babestu bat nun kontsumitzailua babestua den, nun ere laborariak babestuak diren, badira akatsak. Aitortu behar da hori eta erran behar da. Bereziki mendiko hemengo laborantza tipia ez da aski lagundua. Laborantza horrek badu rol ikaragarria desafio ekologikoari buruz edo klima aldaketari buruz. Hor Europak behar du gehiago indarregin, gehiago bere diru laguntzak bihurtu laborantza mota horiek laguntzeko eta ez laborantza industrialak. Baina Europa gabe elitaizke hemen lurralderik eta laboraririk gehiago. Ekainaren 9an Europako hauteskundeak egun bakarra, Euskal Herri oso-osoak egun berean bozkatzeko parada duena. Mikael Forés, Kanakiako presidente ordea eta independentisten kanpo harremanetarako arduraduna Euskal Herrian da EH Baik gonbidatuta. Emmanuel Macronek gauzatu nahi duen konstituzioaren erreformaren aurrean, beraientzat onartezina dela dio, ez dutela ontzat emango, Numea eta Matinoneko akordioen aurkakoa delako, baina baita Nazio Batuen arabera Kaledonia berria deskolonizatzeke dauden 17 herrialdetako bat delako, eta honen aurkatuan erreforma delako. Hau, bakea eta elkarrizketaren aurkako jarrera dela azpimarratzen du, eta hemen daudela nazioartea sentsibilizatu, informatu, baina baita ohartarazteko ere. Sensibiliser, informer, mais aussi prévenir la communauté internationale et notamment aujourd'hui le peuple basque. Gogoratu 1988ko Numeako akordioak defentsa, segurtasuna, justizia eta txanpona ez beste eskumen guztiak uhartearen esku uztea ahalbidetu duela. Konstituzioaren erreformaren bitartez, besteak beste, 10 urte baina gehiago uhartean bizi izan denari hautesle izaera onartuko lioke, kanakiarren boterea ahulduz, eta hori marra gorria da beraientzat, eta EH Baik beren sustengua adierazi die. Guk iten dugun irakurketa da frantses estatuaren postura 3 arrazoinengatik zinez onartezina dela. Lehenik kolonialista baita, ez duela mozten postura onartezina horrekin. Bigarrenez, mozten baitu eta urratzen baitu indar asko galegin duen bake bat. Baitu Numea eta Matinonen akordioak espiritua urratzen duela eta hori onartezina dela. Hirugarrenik, iruditzen zaigu jarrera hori ez dela bat ere demokratikoa, pentsatzen baituko errepresoak ez du sekulan gatazka politiko bat konpontzen ahal. Ipar Euskal Herriaz gain, Hego Euskal Herrian ere izan da beren egoera azaltzen.
laguntzak bizi. Eskuz esku, geroa asmatzen. Harmoni, alaxe deitzen da Angeluko Kanto Lizeotik heldu zaigun proiektu berria. UPBia eta Euskarazko saileko ikasleek bideoklip hau sortu dute, kulturartekotasuna ardatz harturik. Kolinga taldeko kidekin batera eraiki dute melodia, Circle Song eta ordenagailu bidezko musika erabilita, eta Matias Braxok jarri dio irudia, Lokomotiv elkartearen ekimen ez dena. Guk klip ederronekin agurtuko dugu gaurko saioa, bihar arte! Aleka fofa fenef koneyema Aleka fofa fenef koneyema Aleka fofa fenef koneyema Kona